Kaixo, gaur zure poltsikoari, baino batez ere zure etorkizunari eragiten dion kontu bati buruz hitz egiten nator. Lanbide arteko gutxieneko soldataz. Lan batengatik ordaindu dieza ezuketen minimo hori ez. Honen azpitik ez da txantxetan ere. Oso elementu importantea da, lan prekarioetan aritzen diren horiek babesten dituelako, hitzarmenik gabe lan egiten dutenak babesten dituelako, eta sektore feminizatuetan aritzen diren persona horiek babesten dituelako. Soldatei dagokionean, minimo hori gabe, izango litzateke hegazkin batetik paratxuterik gabe botatzea bezala. Gazte askotzako emantzipatzea, etxebizitza bat alokatzea, edo bizitza proiektu bat hastearen ideia horiek bilakatzen direla zientzia fikziozko ideia. Hemengo prezioekin, etxebizitzaren prezioekin eta dugun gutxieneko soldata horrekin ezinezkoa bilakatzen da horrelako ideekin aurrera egitea. Are gehiago, gazte askok lehen aldiz lan merkatura salto egiten dutenean, ikusten dute nola gutxiengo soldata horren azpitiko soldatak jasotzen dituzte. Beraz, premiazkoa da soldatak eta gutxieneko soldata hori gure realitatera egokitu ahal izatea. Europako gutun sozialaren arabera, gutxieneko soldata horrek izan beharko luke lurraldearen batazbesteko soldataren 60%. Baina Madridek finkatzen duen gutxieneko soldata hori ez da urrundik ere iristen portzentai edo zifra horretara. Eta horrela, ez dago emantzipatzerik, ez dago bizitza proiektu bat hasterik. Horregatik Euskal Sindikalismoak eta Euskal Herria Bildu hemen erabakitako eta gure realitatera egokitutako gutxieneko soldata propio bat den aldeko autua egiten dugu. Gure realitatera hemen bizitzea kostatzen denaren errealitate horretara egokitutako gutxieneko soldata baten aldeko autua egiten dugu. Ez dugu luxurik eskatzen dugun bakarra da lana eta prekarietatea sinonimoak ez izatea. Ideala litzake erabaki hauen inguruko kontrola gure esku izatea, baina hori ematen ez den bitartean lanbideen arteko akordioen bidea ere urratu daiteke eta hortik aurrera urratsak eman daiteke. Laburbilduz, gure errealitatera egokitutako gutxieneko soldatari gabe ez dago emantzipatzerik, ez dago seme-alabak edukitzerik eta ez dago bizitza proiektu bat eraikitzerik. Bada garaia gure errealitatera egokitutako erabakiak hartzeko.